Leire Bilbaok etxeko urak izeneko liburua aurkeztu du gaur, Donostian. Amatasunetik idatzi du Ondarroako idazleak eskuartean dugun helduentzako poema bilduma hau. Baina liburua ez dago amatasun idiliko batetik idatzita. Ez da amatasunaren ukaziotik ere. Badira pozak eta minak, badago samurtasuna eta ama izatearen pisua. Disidente izateko nahia eta ordena soziala mantentzearen arduraduna izatearen kontzientzia. Dena alde batera botatzeko gogoa, eta norbere ama ulertzeko saiakera. Etxeko urak, holan deitzen da poema liburu hau, eta zergatik etxeko urak, nire jaioterrian Ondarrun halako esamolde bat esaten duena, horrek etxeko urak daukez, hau da, pertsona batek bere etxetik edan duela alegia, hango egiteko moduak eta izateko modua duela. Badela berez iturburu bat, eten ezten jario bat, eta horrek aitzakia hona ematen zidan hitz egin nahi nuen gaia planteatzeko. Hain zuzen ere, poema liburu hau leku batetik idatzi dudalako eta leku hori da amatasunetik. Bada narratzaile bat, ama izan dena, eta orduan nolabaiteko urrenkera kronologiko baten kontatzen du bere esperientzia eta nola aldatu zaion begira da. Orduan etxeko ur hauek atal ezberdinak dituzte, urarekin zerikusia dutenak, urak bota, listua, marea eta arraska, eta holan badago erditze bat, ama bat, jaiotzen da, listuan hizkuntza berri bat hitz egiten du, marean beste amei begira dago, eta arraskan eguneroko objektuekin beste zaintza modu bat ikusten du.